Bilboko zubia. Zen pizko bat isolatu eta horren pasatu ziren jendia eta trenbidetik joaten ziren Irunera. Trenbidetik eta ekatzen zuten hori personak fusilatzera hemen. Bigarren Gerra Mundialen hori alemanak egon ziren oraino. Ian bertan ez, baina mugan bai eta gainera mugaz egon nahiko kontrolatu. De hecho, ni baukat edo lehen alambraren zati batzuk alemanenak baukaten. Tokienetan biltzen ginen klandestinoki Frankon garaian eta hola. Talde gutxi txikia hemen eta beste talde txikia lesakan biltzen ginen elkarrekin eta hasi ginen lehenbiziko gau eskolak, lehenbiziko kultur egunak, hasi ginen antzerkia ekartzen euskaraz eta ez dakiz zer eta hasi ginen hori eta gau eskolak. Eta gero baitare, elkarrekin baitare, hemen fundatu ginen hori lesaka eta berako ikastola. Ikastolak hemen sortzean, hasi nazien, minoria bat, baina, klaro, gero hasi zen prestigioa, baitare bere metodologia eta hori zen guztiz desberdina, jokatzen hasi ziren ikasten irakurtzen eta dena. Eta poliki beste eskolak, bai publikoa, bai mojakoa, baitare hasi ziren baitare hori. 3 mojakoa, gero publikoa eta ikastola. Eta toki guztietan jendia ikasten du euskaraz, etortzen dire incluso argentinoak edo zakizen eta ikasten dute euskaraz. Fundamentala. Bizitzeko bai hori zen, eske ni beti erran dut hori. Beran, denok gara kontrabandistaz, ez bada kontrako demostratzen. Osea, presunción de inocencia ez dago. Orduan, denok egin dugu kontrabando. Nolabait edo kobratu gabe, oztak ezer, baina zerbait egin dugu. Garai batean, bai hori gau batean, irabazten zuten, fabrikan aste batean irabazten zuten. Orduan, izan zen fundamentala. Hasiko gara hori Bortzirian. Bortzirian gaude hori Arantza, Igantzi, Txalar, Lesaka eta Bera. Bada kontzientzia bat, garela bortzirikoak. Hori da, hau izan errarente lesakarra eta hori badugu piki elkarrekin, baina hori futbol dutzik, baina gero kulturan adibidez hauko kriston harremana. Irun, bortzirikoak, eta gero iparratikan Endaia, Doni Maniloitzun, Urruña, Ziburu, Biriatu, Azkain eta Sararekin, horiekin baduko harremana. Nagusia, bada jende haunitz, nire adinekoa gola, ez dutela inoiz ikasi eta ez du ikasiko. Baina gazteen tartean, bada bertze generazio bat etortzen dela, guztiz euskalduna bai. Eta orain, entzuten da toki guztietan Kristina, Frontoiak gozelaian, entzuten da euskaraz, eta lehen ere gazten intzenean zen ez du. Zegoen gainera desprestigiatua euskara basarrientzat pesatzen zuten, saiatzen zuten erdaraz erraten eta gaizki, baina zegatik hori pesatzen zuten euskara zela bigarren, baina norein guztiz alrebez. Uste nahazten dugula, zegatik, hemen hori ezin dugu utzi erran, hortzirala, hortzeguna, gutxi beti, zinera eta gibelera, holko gauzak, hori erabiltzen dugu guk, hori, gure solasean sartzen dugu hemengoa. Industria eta servizioak, adibidez, Ibardin, Larun eta holko, badire, deitzen dugu kantinak, baina adibidez Ibardin bihurtzen da udan, hori Andorra txiki bat bezala, etortzen dire Iparraldetik eta Frantziatik eta Alemaniatik eta hor, igual, 200 personak egiten du lan hortan. Eta larun gainen baita badire hiru, eta gero aparte badire hori mugan beste batzuk hori lehen kontrabandoak oze diltzen zirenak eta hori prebestu dute kontrabando bai, uste dut hori garendik segitzen du, baina eurek hori janariak emateko tabla kriston exitu dute. Garai horretan gagun imaginazioa pila bat hori eta venga, saltatzen sogak eta ez dakiz zerge. Gero, ziren hori, guardias ladrones, nondikan, hori herri osua, jaten gire ez dakit nora, edo Potepulla, edo ez dakit zer, edo Txorro Morrepiko talioke eta ziren hori horko gauzak hori igandero bazen musika dantzatzeko eta hori, bai. Gero baita ere garai horretan, jende guzia egiten zen futbola ikustera igandetan eta hola, orain ez dugu inoiz joaten. Ez que, klaro, lehen ziren
ez ziren ez telebisiorik, abagunu zinema baita ere, zine biena, baina biena bekin, biena gaztetxe bakagu zoragarria, lehen zen Banajeko Setzen Femeninaren hori albergea, eta gero ja, ziguten ja deseina zegonien, eta gero, zati bat eman genien hori gaztei, eta han kursilloak eta bidrirak egiteko, txalaparte ikasteko, hori informatikako gauzako, bueno, denetazkoa, hor bai kontzertuak eta antzerkiak eta denetazkoa, hor bai badago mugimenduaz zoragarri polita. Garai horretan baziren, berrogeita hamar, orain bazire gutxiko, baina lehen, eske atitzen ginen kuadrilaka hori egunero eta igandero eta, bueno, dena, hori. Orain gelditzen gara laukatu, aste tartean, bueno, aste bukaetan ja hortzildan eta eran bat eta horitzen apisko baina estatu zaharrak eta hola desagertu dire gierran, bai, ziren ben klasiko batzuk hori, Matxarena, desagertu zen, Marinero, Paola, eta izan. Incluso gure dendan, baita zen zati bat, hori fregaderakin eta guztiz, eta torzen ziren, igandero baita ere, hori idekitzen gunun, denda. Eta jendia tortzen zen, goizien basorritarren eta hola meza entzutera, eta gero, hori arisko tragotxo bat, eta hola, txikiak eta hola baziren, eta klasikoak eta hori, baina baita orain da krisian daudene, pizko bat aldatuak, baina bai, guria adibidez, guria igual ja egun urte baina gehiago ditu, osea, lehen zen ekitatiba, osea, lehen da batzuk hori denetazkoak, hori, janaria eta zapatak eta incluso caja de muertos. Abuztuaren bian, San Esteban, bueno, abuztuen 3an. Garai horretan, adibidez, horretatzen zuten hori Jota Aragonesas, eta orain, adibidez, musika izan behar da euskalduna. Dudari gabe, duatzen da txistua goizin, gero hartzen da txistunerek hartzen dute eta dantzariak udala eta eramaten dute elizan, kantatzen da Perosi eta ez dakizet, txistun hori, eta gero baita ere bai dantzak, eta ez dakizet, hori bersolariekin, eta gero arratsaldean aurresku, eta hori da egun klasiko bat. Baina, gelditzen dire, 4, 5 eta 6, eta hor, adibidez, goizian, badire bi taldeak, bat, gaiterokin, eta bezala trikotixarekin, eta joan dire, baserrez baserri. Dianak egiteko, eramateko besta baserrietara, eta hori zoragarria da. Errundik anazten naiz, Elizatikan, Jacinto Argaia, pespikua, egon duzen Mexiko Valentzian, gero Mondonion, eta gero Donosti. Politikan daukagu, adibidez, Inato Irazoki, diputatua izan duzen, Franco garaian eta linguistak, padre Roman de Vera, Roman Dornaku, berak egin zuen lehenbiziko hiztegiak txinozkoa edo olko zerbait, bai, joaten zen hori misioetara, eta han ikasten zuen hizkuntza eta egiten zuen gramatika eta hiztegia. Juan Errandonea baita ere, bazekien, ez dakit 15 hizkuntz desberdinak, eta adibidez bazuen artikulu bat konparatzen euskara kodigo Hammurabikin. Kodigo Hammurabi da Biblia binen zarragoa. Kirola ditxugu baita ere. Juan Carlos Garro, ditzen zen hori mountainbikean eta hola, bazen beste neska bat hori estatuen lehenbizikoak egitu zirenak, Serafín Baroja. Pi Baroja, Ricardo Baroja, ezen ezaguna, baina guztiz interesantea, zen hazian bazuen margolaria, eskultorea, inventatu zuen gauz batzu, hori itxasko bela laundiak eta hola. Lehenbiziko hegazkinentzat piloto automatikoa, gero Julio, ezaguna, Julio Baroja, guztiz ezaguna da, Carmen Baroja bat ere dolkin amatan bat. Da referentzia kultural bat, eta ez bakarrikan referentzia zikanzu, behar duzu zerbait joaten zinen horien gana, eta ematen zuten dena, eta bidaiak egin gunun Euskal Herrian barna, eta pixkoak geixio baita ere, eta berak prestatzen zituen hori lujoa zen hori entzun zuzenki Julio hori ere esplikazioak, zerri, eta ez da gizotetan. Kultura, euskara, eta infrastruktura, baita ere adiez, bakagu kulturetxea, bakagu musika eskola, kiroldegia, bakagu piztinak, servizioz nahiko ongi. Lehen adiez, hemen ez ziren arkitekto, ez ziren abogadoa, eta horrein badukagu denetazkoa. Bueno, errago dizut, Bortzilin, lesakarra bide tripazanek. Hori, etxalartarrak enbidiosuak.
galtzitarrak jakintxuak. Aranaztarrak dire betizuak, bizkoa salbaiak, eta beratarrei batzen dute ergelak. Musika bezala, nondik etorri zara ikustera? Eta kizipi! Guztiz musikala zen hori solas egiteko modua. Oiego etera galdu dute? Lunean baitare seminario nintzenean,